Bueno, talde desberdinak egongo dira eta bakoitzak gutxi gora bera bidantza desberdin ingo ditu, urte guztin ikasitakoa pixka eta erakusteko aprobetxatuz. Borsei talde izango dira eta adinak gure kari ezkazten ari dira, ama bi urte bitartetik, ama zazpi urte bitartea ora. Bai, batzuk tradizionalago dira, beste batzuk koreografiak eta bueno, talde bakoitzak bere dantzak prestatzen ditu kurson zehar eta horiek erakutsiko ditu. Azkenen kurson zehar lan handia iteute gazteek, ilusioz beteta egotea eta olako egunetan beheke bai aprobetxatu nahi izategu ikasitakoa erakusteko. Oia da, pixka da urten zeharrin deuna demostratzeko eta ikusteko ze ikasi guen eta pixka da beheke disfrutatzeko ikasi guenaz. Beste irakusteko. Bai, eozeinekin dezaken gauza bada dantza, ikasteko aukera badao, eta bueno, jende azkenen animatzeko, eta gustatzen baldin bazaio, ikustea etortzeko eta disfrutatzeko bitarte. Gu, ibiltzera beste talde batzukin bai, eta txiki-txikitatikan, hiru urtekin hasteia dantzan, eta hoi, adina mugagabea ez da, adin finkoik. Ez, beste urteetan egon izan dua heldun taldea eta dena aurten ez da atera, baina bueno, urte batzutan ateatzen eta beste batzutan ez posible da nema eta beste batzutan ez, baina aukera egon izan dua baita ere.